Kaixo artista, prest zaudete urarekin esperimentu batzuk egiteko, guazen! Badakizue ura magikoa dela? Bai. Forma desberdinak har ditzake. Eta gure etxean bertan, magia hori. Nola gertatzen den ikusiko dugu gaur. Prest zaudete materiaren egoerak eta uraren aldaketa magikoak ezagutzeko? Oazen! Lehenengo egoera, solidoa. Izotz puska baten sekretua. Hasteko, begiratu hau. Zer da? Izotza oso ondo. Ura egoera solidoan dago hemen. Partikulak elkarri helduta daude. Oso tinko. Hartu izotz puska bat eskuan. Zer gertatzen da? Berotasunarekin urtu egiten dela, oso ondo. Honi fusioa deitzen diogu. Solido izatetik, likido izatera pasatzen da. Bigarren egoera, likidoa, uraren dantza. Hau da gehien ezagutzen dugun egoera, likidoa. Iturrian, itsasoan, edo edaten dugun, edalontzian. Likidoak dagoen tokiko forma hartzen du. Jarri ura ontzi desberdinetan, frogatu. Edalontzi batean, botila batean. Ikusten? Ura moldatu egiten da. Hirugarren egoera, gaseosoa, kea ala lurruna. Zer gertatzen da ura asko berotzen badugu? Begiratu sukaldeko lapiko honi. Kontuz, heldu baten laguntzarekin beti, Ikusten duzue gora doan ke hori? Kea ez kontuz, hori ur lurruna da. Bai, vaporea, egoera gaseosoa. Ura berotzean lurrunketa gertatzen da. Likidotik gasera doa. Eta laugarrena, aldaketa magikoak, kondentsazioa eta solidotzea. Magia ez da hemen amaitzen. Gas hori osten bada, berriro likido bihurtzen da. Egin esperimentu hau, jarri izpilu bat lurrunaren gainean. Ikusten dituzue tanta txikiak? Hori kondentsazioa da. Eta azkena, likido hori izozkailuan sartzen badugu, berriro gogortu egingo da. Solidotzea. Zikloa itxi dugu. Ikusi duzue? Solidoa, likidoa eta gaseosoa. Ura beti bera da, baina bere jantzia aldatzen du temperaturaren arabera. Gustatu zaizkizu esperimentu hauek? Probatu itzazu etxean eta kontatu iruzkinetan. Ez ahaztu bideoari like ematea eta kanalera harpidetzea. Zientziarekin ikasten jarraitzeko beste bat arte.